Gazteak oso goiz hasten dira alkoholaren kontsumoarekin. Hori dela eta Maider eta Joseba Nevers ikastetxera bidali ditugu, ikasleak alkohola kontsumitzearen arriskuez kontzientziatzera. Gaur egongo gara 12 urteko gaztetxuekaz azaltzen gitxi gora bera alkoholan efektuek edo zeinek diren. Eta hortarako, preparatu ditugu hainbat erronka, ez? Eta erronka horietan erabiliko ditugu, betaurreko hauek, nun simulatzen duten gutxi gora bera alkohola edatean, ez? Bisualki ze gertatzen den. Eta zuk ez duzule edaten, Joseba, ez lago niños moskor, ez duzu nahi probe, ule lehengo? Esan kriston gogoak aprobatzeko. Erre? Ai! Ebua, txa! Ikusten ditut bi, zu bat, eta hemen beste bat. Joango gara. Baina hien gana, ez da? Ikusten den gutxi gora bera hor rekto. Trukoa da, hartu eta ez gelditu. Hartu eta ez gelditu. Alkohola hitza esaten badugu, zueri zer etortzen jantzuen burura. Nire ustez da edari bat adikzioa provokatzen duena. Eta azkenean kalte asko sortu alditu gorputzean. Taberna ondotik joaten zara eta ikusten duzu jende asko alkohola edaten eta hori. Zer sentitzen duzuen, eskak? A ber, da, ikusten dut doble. Ez dut ondo ikusten, gauzak urrun daude. Ipini horeka mantentzen, hanka baten? Ui! Ikutu arro zorpoa puntagaz? Ui! Atopera, Bueno. Venga, lasai. Zu buelteko zinen tabernetatik etxera holan? Ez. Betaurrekoekin dena borroso, txartu ikusten ziren koloreak eta gainera dena urrun ikusten zen. Hori bada sentsazioa ez nuke inoiz alkohola edango. Nik ez. Zuek betaurrekoekin jungo zinatekete ikastolara txirrindan? Ez. Heldu batzuk, mozkorra balin badaude, edo edan eta gero kotxe hartzea, normala iruditzen zaizue? Ez. Zuek engo zen duen? Oin ikusite? Tamalez, gaur egun jende asko da ere alkohola edaten duena kotxe hartu aurretik. Eta horren ondorioz gertatzen dira bai autoistripuak, bai heriotzat karreteretan, alkoholaren ondorioz. Ia zelan reakzionetan daben gure gazteak testigantzaren ostean, zenaiko gorra. Bai, egia esan, bai. Udan kanpin batera joeten ginen, da kuadri handi bat izten ginen. Orduen, gau horretan, kuadriak bitan, banan duza. Nik kanpinan geratu nintzen pelikula bat ikusten da nirene alboko herrira joen zen bizikletien, beste lagun batzuekaz. Dani akordetan lagunaren modulan egon ginela, da ezazten igo zaitez, zure naba harrapatu indute. Eta heltzen zara, zure amaren hitzak die, da inoiz, hasten diren hitzok die, eraitz harrapatu eta hil egin dute. Da esate gotzu dagoela tipo bat, bere kotxe hartu indabela, edan indabela, drogak dituela, da horrez gain kristolako abiaduran doiala. Eta erabaki dau, kotxe hartzea, da zure neba horretik eramate. Da erabaki dau, zure familia apurtzea. Zer gaitik. Pentsetan dagoelako posible dela edatea eta kotxe hartzea. Da jakinin biozu, ez dala egongo. Ez tozula berriro ere bere barriek entzungo. Ez tozula berriro ere bere usainak etxean eukiko. Bere arropie ez dala berriro ere erabiliko. Bere motxila, bere estutxie, ez da bila kurtxo hasiko. Ufa. Ze, gogorra, ez? Bai. Oso gogorra. Bai, ez gogorra. Oso injusta. Bai, niri ere oso tristea iruditu zait eta oso txartu ere iruditu zait jendea puntu horretaraino iristea eta norbaiti hiltzea. Bakarrik alkohola eta drogak konsumetxeagaitik. Gainera kotxean eta abiadura handiarekin pertsona bat bizikletan harrapatzea. Eta hori oso gogorra da. Eta familia bat apurtzea. Zuen inguruko gazteak, zagaitik uste dozu azten direla edaten? Batzuk guaiagoak izateko, baina... Eta beste batzuk
Bere lagunak edaten bat dute, berak ere bai. Presiñoa gaitik, ez da? Bai. Baitere, zure familiakoei ikusten duzulako edaten. Bai, ez duzu uste dela eze txarra, ez da? Bai. Lotxatia bazara, edaten badozu hori lotxa ekenduko, zaizu. Beraz, gaurko esperientziarekin ze ondorioetara iristen gera. Zu joaten bazara edatera, ez joan kotxarekin. Joan trena, autobusa edo taxi baten. Eta ere neurtu zen bat erango duzu, bestera alda pasatu bideokoa. Bai. Guk ikusten dugu edatea gauza normal bat dela, baina ez dugu ikusten ze kalteak sortu digu guri eta hainbat pertsonei. Nik uste garrantzitsu edala ez, azkenean 12 urteko gazteak kontzientzia lan bat egitea, azkenean eurek dire etorkizune, eta eurek dire etorkizunean edaten hasiko direnak. Eta bueno, edaten hasten badire behintzat, jakin behar da bezelan, no?